bueno, ez da inerreixa esaten, baina hitz gutxitan esan da izango zen, bizipenetatik, bakoitza den horretatik, sentitzen duen horretatik, kolokatzea, eta esatea, nik egunerokotasunean profesional bezala, nundik egiten dut esku hartzea, ze esku hartze egiten dut, eta nik egiten duduna horretatik gu izatera bihurtu, sarea izatera bihurtu. Labur bilduz hori izango litzateke, bizipenetatik, hausnarketa batetara pasatu, eta lotura horretatik ehuntze bat, poste bat egitea, besteen gandik ikasitakoa norberaren gandik pasatutakotik. Sinisten dut bakoitzak egin batuela bere bidea, eta bidea egiten dela sentituz. Oso lepotik gorakoa gara, dena egiten dugu pentsatu eta pentsatuaren hausnarketa, eta ez dago gaizki, baina lehenago egin beharko genukena da guk sentitzen duguna, ze zentzumenetatik sentitzen dugun, guk bizi dugunak zer eragiten digun, eta hortik egin hausnarketa bat guk egiten dugun horretatik edo egiten ez dugun horretatik, bestearengan zer egin duen. Eta egin eskaini dugu kurtso horregatik. Norberak bizi behar duelako, hainbeste aldiz aurrei esaten diegun hori. Bizitzeko, egiteko, sentitzeko, bueno, agian lehenengokuk egin behar dugu bide hori,